Kaixo, Asier. Kaixo, Argi. Zer, gaur kartekin hariko gara? Bai, gaurko magiteko pokerrean erabiltzen diren karta hauek erabiliko ditut. Horrela ordenatuta daude ikusteko karta guztiak daudela. Baina atzeko partean mago bat daukagu. Kapela eta guzti. Eta erakutziko dizut mago honek zer egiten duen. Begira. Mugitzen da eta kapelarekin Agurtzen gaitu. oso ondo, hori da. Baina magia ere badaki egiten. Hartu behar duzu, aukeratu behar duzu, karta bat. Zuk nahi duzuna. Ukitu bat nahi baduzu, eta hori erabiliko du. Ea ba. Hau. Hau? Bai. Hiruko hirusta? Bai. Hau gustatzen zaizu? Ba, hau hartuko du, begira. Ondo goratzeko zuk ze karta aukeratu duzun, atera egingo dugu, eta hemen utziko du. Hortxe. Eta orain bai, gure magoaren magia ikusiko du. Begira. Kapela kendu, eta badirudi zerbait atera behar duela kapelatik. Ze izan daiteke? Untxia igual? Ez aizkizu gustatzen? Lasai, ez da untxi bat, begira. Karta bada. Aldrebes dago. Baina, buelta eman, eta hemen daukagu, zuk aukeratu duzun karta berdina. Nere karta? Hiruko hirusta. Asmatu egin du. Bai? Ze ondo! Ikasi nahi dut nik ere, urrengoan erakutsiko didazu? Hurrengo astean. Ze ondo, agur, Asier! Agur!